Kaixo, itxaso pagoa ganaz eta gaurkoan be Olgeta jolaserako baliabide zerbitzutik egiten dotzuet berba. Gaurkoan, Sua izeneko mai jolas aurkeztuko dotzuet. Sua, Arrasaten bertan sortutako mai jolasa da, Txatxilipurti elkartean bitartez. Jolas hau, 8 eta 24 jokalari bitartien jolasteko jokua da. Eta gutxienez, 10 urtetik gorakoentzako da gomendagarria. Jolasan iraupena gutxi gora bera 30 minutukoa da. Eta oso jolasa proposa da, gaubela giruan edo familixan jolasteko. Sua jolasa herriak itxi begiak jolas klasikoan oinarrituta du, baina ezaugarri berezi bat badauko. Bertan agertzen dien pertsonaiak Euskal Herriko mitologiako pertsonaiak diela. Jolasian hasi aurretik goazen ikusten Sua kajan edukisa zein dan. Hortarako kajia zabalduko eta bertan ikusi genken moruan alde batetik badauzko kartak eta bestalde batetik argibideak edo historia. Esan dotzueten moruan, Sua jolasien hainbat karta dauz, eta bertan agertzen die mitologiako pertsonai desberdinak. Goazen ikusten zeintzuk dien pertsonai horrek, eta jarraitzen azalduko pertsonai bakoitzak ze boteri edo ze ezaugarri berezi daukon. Bai? Lehendabizi badauko hemen Mari. Mari izango da jolasan gidarixa, bai? Berak bidaliko ditu herritarrak lotara, berak esnatuko ditu pertsonei bakoitzak, eta asanblada momentuetan, bera izango da asanblada dinamizauko dauena. Eztabaida sustatuz, xaxatuz, eta pixkat adostasuna bideratzera lagunduz herritxarrak, bai? Bestalde badauko hemen herritxar arruntak, bai? Horrek ez dauke botere edo ezaugarri berezirik. Urrengoko pertsonaiak izango die inkizidoriak. Inkizidoriak izango die herritxarrak sutan erretzea erabakiko daudenak. Bai? Horren ostean badauko Galtzagorri. Galtzagorri jolas honetan bihurrixan papela jokatuko dugu, bai? Jolasian zehar, Marik Galtzagorri esnatuko dau, eta Galtzagorrik aukeri aukiko dau 4 jokalarin kartak trukatzeko. Torduan pixka jolasan nahazpilatuko dau. Urrengo pertsonaia daukaguna da Lamia. Eta Lamiak zer egingo dau. Momentu baten Marik Lamia esnatuko dau. Eta Lamiak beste pertsona bat maiteminduko dau. Orduan, Marik beste pertsona hori esnatuko dau eta esangotzen maiteminduta dauela. Zer gertatuko da inkizidoriak Lamia erabakitzen badaue zutan erretzia. Ez dela Lamia zutan erreko dana, baizik eta berak maitemindu dauen pertsona. Orduan, Lamiak aukeri aukiko dau bere burua salbatzeko, bai? Eta hortik aurrera herritxar arrunta bilakatuko da. Urrengoko pertsonei berezia, Sorgina izango da. Sorginak aukeri aukiko dau Marik esnatutakoan pertsonai baten karta ikusteko. Eta informazio hori erabilia izango dau herriko asanbladetan. Oin, argi bilibiko da, informazio horrekin jokatzen dagoenean, bere papela larraiko evidentzian existeko. Ze inkizidoriek sumatzen baldin badaue bera dala Sorgina, urrengo bera erreko daue zutan. Bai? Jarraitzuko. Urrengoko pertsonaia Mikelatx eta Atarrabi. Dakitzuen moruan Mikelatx eta Atarrabi Mari eta Maiun semiek ziren, bai? Mikelatx zangaiztu eta Atarrabi zintzua. Ze pasatzen da Sua jolasean Mikelatx Atarrabi kartakin? Marik beraiek esnatzen dituenean, hauek aukeri aukiko daue jakitzeko inkizidoriek zein dan zutara bidaleko dauen pertsonea. Eta eurak aukeri aukiko daue pertsona hori zutatik salbatzeko edota beste pertsonak zutara bidaltzeko. Urrengo pertsonei berezia Mateo Txistu da. Zer gertatzen da Mateo Txistukin? Inkizidoriak Mateo Txistu zutan erretzea erabakitzen baldin badauela, Mateo Txistuk aukeri aukiko dau zutara berakin batera beste pertsonei bat bidaltzeko. Urrengoko pertsonea izango da Kuskuserua. Eta izenak berak esaten dauen moruan, Kuskuseruak aukeri aukiko da jolasian zehar edozein momentutan Kuskusean ibiltzeko. Hori bai, hau beha argi bilibiko da, inkizidoriek bera harrapau ez deixien. Eta azkenik, ez da pertsonei berezi bat, baina bai da jolasian eraginkorra dan karta bat, eta da eguzki lorian karta.
Jolasian erronda bakoitzean jokalari batek edukiko dago eguzkilorian. Eta zer gertatzen da eguzkiloriak daukon pertsonangan? Herriko asanbladetan pertsona bat erabakitzen dagoenean pertsona bat inkisidoria dan edo ez, pertsona honen boskak bikoitza balisoko dago. Behin bosketa amaitutakoan, eguzkiloria auki dagoen pertsonak eskumako jokalarixari emango dute eguzkilorian karta. Eta holan jokalari danen artean txandakatzen joango da. Eta zein da sua jolasan helburua? Pertsonai desberdinaren dako helburu desberdinak dauz. Herritarren helburua izango da, azkenengo inkisidoria ageri izan iztia, bai? Eta aldiz, inkizidorien helburua izango da, azkenengo herritarra zutan erretzea. Orduen hemen, herritarrek ero inkizidoriek irabaziko daue jokua. Hortaz aparte, interesantia errepasatzea sua jolaserako dauzen aholkutxo batzuk. Azteko eta den, sua jolasa hasieria emuteko interesantia da Marik jolasari hasieria ematerako orduan historia bat kontatzea. Bertan kajan agertzen dana edo bestela norberak sortzen dagoena. Beraz, animatu eta sortu zinkiez ben historia. Zein da beste aholku bat? Marik kontu handisakin ibilibiko da jolasian zehar, bazaratak ataratzerako orduan, edo ahotza jokalari batzuei edo bestei zuzentzerako orduan, ze informazio privilegia hori asanbladan erabilixa izan alda. Eta azkenengo aholkuan, segun eta zenbat jokalari gazen jolasian, taldiak berak aukeratu leike ia pertsonai berezi guztiak sartu nahi dituen jolasian, edota inkizidore gehiago edo gutxiago sartu nahi dituen jolasian. Horrek jolasa erraztu edo zailduko dago. Eta gaurkuan, sua jolasa hobeto azaltzeko, txatxilipurdiko lagunak etorri die bertara, bai? Eurakin batera, sua jolasan simulakro bat ingo dugu. Suan jolasan simulakro hori ikusten dozuen momentuan, konturatuko zarie zati handi baten ez dauela berbarik ingo, bakarrik Marik ingo dauela berba. Eta hor, hainbat keinu ingo dugu. Zutara baten bat bidaltzia, maite menduta, jolasian zehar inaldi esen keinuak, bai? Eta gero bukaeran ikusiko dozue sortuko dan ez da bai da. Herritarrek aukeratuko daue, ze pertsona izango dan epaituko dauena inkizidore gisa, nor joango dan zutara, ikusiko zer gertatzen dan. Jolasian hasiko gare, simulakro hori egiten eta hortarako jain joguena da banatu eguzkilorian karta, balio bikoitza aukiko dagoena asanbladan eta Marin pertsonaiana, bai? Izango dana jolasa dinamizatuko dagoena. Eta jarraixan ja kartak banatuko. Kartak banatu ostian, jokalari bakoitzak aukeri aukiko bere pertsonaia ikusteko, bai? Tanok ikusi duzue? Bakitzuen moruan, gaua heltziar da, eta lotarako ordua heldu da, beraz, herritardanok lotara. Lotan zauziela lehenenguko pertsonaia esnatuko dugu. Galtzagorri, mesedez esnatu, zabaldu begixak, eta aukeratu ze bi jokalaren kartak trukatu nahi dituzun. Galtzagorri, ze beste bi jokalaren kartak trukatu nahi dituzun. Eta hori jarraian zorgina esnatuko dugu, mesedez, zorgina zabaldu begixak, zorgina ze jokalarin karta ikusi nahi duzu? Bale, zorgina, itxi begixak eta itzuli lotara. Eskerrik asko. Eta jarraixan, inkizidoriak esnatuko ditugu, mesedez, inkizidoriak esnatu, zabaldu begixak, elkarre zautu, eta adostu zuen artean ze jokalari bidaliko duzuen zutara. Bale, itxi begixak. Eskerrik asko, jara baki daude, ze herritar bialduko abiez zutera. Bale, jarraian esnatuko dugu Mikel Atarrabi, zabaldu begixak. Bale, adieraziko dut, inkizidoriak ze pertsona bialdu daubien zutara. Nahi duzu pertsona hori salbatu, eta beste pertsonaren bat nahi duzu zutara bidali? Bale, jakin deizun, botere berezi hori jokaldi osuen zier beste behin bakarrik erabilizenkela, bai? Gero ja herritarra arrunta bihurtuko zara. Bale, itxi begixak.
Bale, dagoeneko ja agertzen da lehenengoko eguzki printzak, orduan egun argitzen dabil, herrixak zabaldu begixak, esnatu, eta Maialen inkisitoriak zu erabaki dago ez zutara bidaltzia. Hemen buelta zure kartari, eta gainontzeko jokalari xok be, erakutzi ipini Maialen. Inkisidore bat gutxiago dut. Hemen ikusten da galtzagorri bilidala bastarrak enredetan, orduan jokalari bakotxak ikusi zeuen karti ezen jan. Zen ikusteot aldatute da zela gauzak, ezta? Bueno, oin, herritxarrok erabaki biko zue, zein dan geratzen dan beste inkisidoria. Maialen, zu ja hila zaz, ja ezin jozu jolasian parte hartu, hau da, beraz ezin jozu hitz egin, eta oin ja asambladi emungotzau hasieria. Hemen kuskusero bat bebai badaut artean, orduan, aber zein informazio urteten den, Zein uste dozu edala geratzen den inkisidoria? Ikuste dut nerea dela. Eta gai, nik zagoan auken leire dela zaratak entzun dut emendik, Maria honek Amaia begira kartiko ziganean, eta ikusten argi dure kurura peixa garri da, oza, nik uste dut... Zuzi, oze gaixo dakitzu? Seguro zaz? Nik uste dut Amaia dela, Ez. Mino fijo, nerea dela. Zetxi fijo. Ezinik esan. Arantxa zuze pentsatan dozu? Nik hemendikan karta mugitzen da ikusi ditxo. Entzun zia pentsau gat. Ez dakitz. Orduan urten die... Neragatik. Nerea... Nipe bai neragatik. Ui... Ibone, zuk bezan dozu nerea? Nik uste dut Amaia dela. Leire era Amaia, bizetako bat. Bai. Leire, Amaia, nerea, ze pentsan dozu, Ibone? Nire zaratak entzun dut, Ez dakit ez nago seguro, gramaide hori mozua... Nik uste Nerea... Bai. Orduan, asambladan izen desberdinak urten die, bai? Urten da Leiren izena, susmagarren moruan, Nereana, Amaiana... Ze pentsatzen dozu hemen, desadostasun apurtxo bat apurtzeko bosketa bat egin baldin badu? Ados hau zer? Bale. Zeinek uste dau, Leire da la inkisidoria. Nik uste Leire dela. Beste inork? Venga, Leire dela. Zeinek uste dau, Nerea da la inkisidoria. Nik ez duna. Bale. Eta zeinek uste dau, Amaia da la inkisidoria. Nik uste dut. Lau, eta gainera Nerean boska bikoitza balio dau. Beste zerbait esateko? Ez? Amaia, erakutzi zure kartia. Zer zinen? Sorginen. Zake, Amaia zen sorginen. Eta badakitzu, sorginak basaukan botere berezi bat, ero ezaugarri berezi bat zala, beste jokalari baten kartak ikusi zituela, orduan informazio berezi edo importante bat fanda berakin. Ez dugunez jakin zein dan inkisidorean ez dugunez topau, jolasean jarraitzu biko borduan, herrixa barrio lotara. Guk bitxartean jolasean jarraitzuko dugu, azkenengo inkisidorea topau arte, edo azkenengo herritxarra zutan hil arte. Kasu baten edo bestian, inkisidoriak edo herritxarrak izango dira irabazle. Eta segati da zua jolas gomendagarri bat? Batez be, hiru arrazoi nagusigatik. Talde handirako eta gaubela girorako jolas egokisa dalako, eta batez be, errespetuz eztabaidatzen ikasteko, guztiz egokisa dalako. Beste ibarik, eskerrik asko eta hurrengora arte.